izan da nola doala Xabi Lerma bai, mundu bai, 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 bai. Toi Freeman indartzu bai, bai, kementxu, kementxu. Defentsa usi du eta bigarren gore, hirugarren goan ailegatu dela iruditu zain ere, ez? Antxe da Fish. Fishek pasatu delari eta tudelak bai. Entxegua min hartzeko modua gainera. Bai. Baina ez dakit, nik uste dut. Azarre da Toroso. Baizkor mental, hartzaiaren lan egiten, baloia zabaldu Ramuntxoren drop saiakera, eta bai, barrura. Bai, hori bai. Hiru puntu gehiago. Bai, hori izaten zan askotan. Periko, ona, ona, ona. Plakatu ez, pasatu indu, Matias tudela pasea, Iñaki Puia dena, eta bai, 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 bai. Agartera, agartera. Sekula kontxegua, sekula kontxegua sartu hor dizu. Eta agapean. Baiz, abetu, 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 abetu. Gerotzen. Uztartzean baloia ordiziarrentzat. Freemanek hartu du baloia. Gira eta bira. Hor da Xabi Lerma. Hondik ere 5 metro falta zaizkio hanpo ordiziari, baino baloia kontrolpean du. Jokaldia landu egin nahi du, Damian Joyce sartu da. Freeman orain. 2 metro falta. Hori ere ez, baloia pasea Corey Simpsonek kinu batera Damiani eta entxegoa agapean. Makia hartia. Habe, betu buelta mon, buelta mon, buelta mon. Bakar bakarrik utzi dute.